Ongi etorri Artizarrara. UEUk sortutako sare sozial hau ikertzaile eta profesional euskaldunak harremanetan jartzeko da. Eta bideo honen helburua sare sozial honen erabileraren inguruko argibide batzuk ematea da. Hasteko izena ematerakoan garrantzitsua da zuen nortasun digitalarekin lotutako helbide elektronikoa bat eta bakarra izatea. Bestela, ingumako eta urzideko loturak ziurtatzeko arazoak izaten dira eta. Behin barruan, garrantzitsua da profila ongi osatzea. Izen abizenak jartzea eta ez ez izena, eta zuei buruz zerbait esatea labur-labur bada ere. Deskribapen txiki bat jartzea. Azken batean, sare sozial honen helburua ikertzaile eta profesional euskaldunak harremanetan jartzea baita. Filiazioa edo filiazioaren inguruko informazioa eguneratuta izatea ere beharrezkoa da. Izan ere, Artizarretik automatikoki inguma datu basekoa eguneratzen da. Eta beraz, Artizarrekoa eguneratu gabe badago, inguma datu basekoa ere ez da eguneratuko. Artizarrak hainbat atal ditu, baina bideo honetan gure ustez garrantzitsuenak direnak aipatuko ditugu. Hasteko aktibitatea atala dugu. Atal hau beste sare sozialetako hormaren parekoa da. Hemen, lagunekin, zuen ustez interesgarria izan daitekeen hori partekatu edo elkarbanatu dezakezue. Lagunak egiteko aukera izango duzue eta baita mezu pribatuak bidaltzeko ere. Artizarran taldeak ere badira. Eta taldeetan parte hartzeko nahikoa da eskaera egitea. Talde edo sai hauek UEUren saiekin bat egiten dute. Baina badira bereziak diren bi. Batetik ikergazte, ikertzaile gazteak biltzen dituena eta bestetik irakaslari izenekoa. Kasu honetan, UEUn irakasle aritu nahi dutenentzako taldea da. Eta UEUk deialdiren bat egingo badelu, hemen sartuko litzateke. Talde hauetan ere badago horma moduko bat, kasu honetan hasiera deitzen dena, eta hemen, berdin, sail horrekin edo talde horrekin lotuta dagoen eta interesgarria izan daitekeen hori, sartzeko aukera dago. Talde guztietan ere foroak daude. Hemen, edozein taldekidek eztabaida bat sortu lezake. Hauek dira, aipatu beharrekoak. Hala ere, onena, zuek begiratzea da, eta edozein zalantza baduzue, jarri lasai gurekin harremanetan.